Orain ingurura begiratuta, badirudi azaletik bada ere argazkia nahiko hobetu dela. Baina nago, benetako arazo estrukturalek bertan jarraitzen dutela. Hau da, arresi fizikorik egon gabe ere, mota askotako banaketek badira dutela Algortan eta Getxon. Eta hemen gaudela nola ez, aipatu Getxon dagoen etxe bizitza arazo larria, eta nola ez azpimarratu horrek gazteon bizitzan eragiten duen guztia. Egia da, Euskal Herri luze zabalean, badela, hor dagoen arazo bat, baina leku zehatz batzuetan, Algortan eta Getxon zehazki bereziki larria den arazoa dela. Izan ere, EH Bilduren betiko bakazioa izan da, herritarrak eta herriak banatzen dituzten paretak eraustea, botatzea. Hau da, hormak apurtu eta zubiak eraikitzea. Ertzak batu, herritarrak erdigunan kokatu eta guztien beharrei erreparatzea. Eta orain arte, lan ikaragarria egin dugu eta egiten ari gara. Eta horregatik gara, gero eta gehiago gazteon artean, horregatik gara gero eta gehiago Getxon, Bizkaian eta Euskal Herri osoan. Baina gazteon artean lehen erreferentzia bagara da etxebizitzaren alde egiten dugun borroka guztiagatik. Getxon eta Algortan gehiago bagara bada udaltaldeak eta zuek Getxoko militanteok egiten duzuen lan guztiari esker. Eta Euskal Herrian gehiago bagara bada etorkizunaren alde egiten dugun borroka guztiari esker. Funtzean itxaropena dugulako da eta hori irradiatu egiten da eta horrek dendena zipriztitzen du. Eta itxaropen aldeko bataia hori aipatuta, gazteon dugun funtsezko papera azpimarratu nahiko nuke. Euskal Herria Bildu zeo zer bada, hemen dagoena da. Gu eder eta askotariko hori da. Eta honetan gazteok entzuna eta aitortutako espazioa behar dugu benetako eraldaketarako motorra izan gaitezen. Gazteon bultzadarik gabe ez dagoelako inorako eraldaketarako agertokirik.